Piensan que desconecto. Desconectatzeko joera dudala uste dute. Baina ez dakite zer gertatzen den nire burua utzik gelditzen denean. Nire ingurua mihise zuri bihurtzen da. Lerroak zeruan, pasaietan, edonon marrazten dira. Elkar gurutzatuz, elkartuz, biratuz eta dantza eginez, ideia, proiektu eta aukera sare bat sortzen dute. Nire buruak egiten du hori, errealitate berriak sortzen ditu. Mundua eraldatzen dut,